Gaur ateratzen dute auzoko kidea. Eman ditu 29 urte auzotik kanpo, egon zen 11 bat urte ihes egin da, eta gero beste 18 zera gartzelan, egon 29-30 urte eman ditu kanpoan. Alberto aterako dute gaur, behin-behineko askatasunarekin, gaur 8:00-9:00 aldera aterako da Baldemorotik, eta hori ta auzora iritsiko da, pues ordu batak aldera edo ordu biak aldera. Orrun itxoin barko dugu ea nola gelditzen zaion egoera. Hiru pinta ona dagola dana eta hori, eskerrik asko guztioi.